gehiago luzatu gabe, hor dira gure lagun maitagarrienak. Nor? Txirri, Mirri eta Txiribiton! Arratsaldeon! Kaixo Itziar, arratsaldeon. Non dira zure bi lagun bihurri horiek? Ba, egia esan behar badut, idearik ez daukat. Ez? Hoi bezala, esan didate puntu-puntuan hemen egongo zirela. Eta hoi bezala, auskalo ze petralkeriatan ari diren. Banik mesedetxo bat eskatu behar dizut. Eskatu nahi duzun guztia, Itziar, remena gonieta. Bea, badakizu zer gertatzen den, gurasodomorako gauza batzuk oraindik guztiz lotzeko dauzket. Orduan, geratuko zinatekezu aurra hauekin momentu batez? Bai noski, pozik geldituko naiz gainera, bai. Bai, eskerrik asko eta gero arte, bai? Agur Itziar, gero arte! Eta nik orain bakarrik, nahi alduzue ipuintxo bat kontatzea. Bai, hori egingo du. Sei ipuin eta zierraio, 1, 2 eta 3! Japi, marcha! Jontxo, Mirri, baina non sartu dira Mirri eta Txiribiton? Zer? Ez altziran hemen bertan orain? Mirri, Txiribiton, non sartu zarete? 1, 2 eta 3! Gero txaloka, japi! Tira. Zatozte bengo... Baina, aizue, non dira Mirri eta Txiribiton? Alde egin dutela? Zer diozue? Baina, ez altziran zuen artean? Non dira? Nire atzean? Aizue. Ez didazue arpa joko zuek niri, ez da? Ziur atzean direla? Begiratuko dut? Ea ba. 1, 2 eta 3! Inoren arrastorik ez dago atzean. Zergatik esan didazue atzean direla? Zer? Beste aldean? Beste aldean. Baina, ziur ez da? 1, 2 eta 3! Aizue. Hori ez da batere polita, Hori ez da batere polita. Nik zuengan konfidantza osoa jarri dut, pentsatuaz nire lagunak zaretela. Baina... Zer? 1, 2 eta 3! Ikusi duzue, nolako bote eman duen Txirrik? Jo. Kakatie galanta delako, bapaten nolako ikara eman diogun, nolako ikara. Baina, honelako egoera batean guztiz normala da honelako susto hartzea. Hori, edo nork hartu dezake honelako susto bat, ez da? Zuek ez zenuteke honelako susto hartuko? Ez? Zuek koraje txua esarete, ez da? Valientriak, Haietz, ikusten? Hauek ez dute inoiz sustorik hartzen. Begiratu denok? Tira, Mirri, guztiz normala da ni bezalako eta persona arrunt batek honelako sustoak hartzea. Akasoik ez du beldurrik hartzen inoizala? Inoiz, Mirrik ez du inoiz ikararik hartzen, Oraindik ez da munduan sortu, ez da munduan jaio, Mirri, sustoa, isua, beldurra ikara sortuko dionek, Ez? Beraz, iaiz munduko gizonik balentriena, akaso, Hoize bai!
Ino atraitzen den, ergin, ino usartzen den, konta, Inolaz ere sustorik eta beldurrik hartzen ez duen munduko gizonik ingarrantzitsuena. Mirri! Mirri, sustorik hartzen ez duenez, ikusiko dugu orain datorren kantu honekin, benetan beldurra hartzen duen ala ez. Akelarre! Ontzak egin oiu, akerra horren du. Apo bare, satorzuke, sagarroi pitotz basunde, arrano zain, miru bele, sorgin zarrak ez lokale. Ontzak egin oiu, akerra horren du. Arrokapean gambara, dilindan beltz gauenara, Ilargiaren dirdira, akerrak hartuka dira. Ontzak egin oiu, akerra horren du. Aporra pasatorrak upa, okillo muskerra tok tok tok, gerrenan ondun, sorginak zaldun, gerrenak atxoak iztaklok. Ontzak egin oiu, akerra horren du. Armi armokak amarlo, aker zaharrak oitikan, atxo sorginak bilikan, gazurredan bikorrak jan. Ontzak egin oiu, akerra horren du. Sorginak huiez akerraken, ez dukak herrik landibarren, atxoak iez larrez larre, zugarra burdin akelarre! Ontzak egin oiu, akerra horren du. Entzun adiskideok, entzun jakin berri dudana. Nonbait, bi atzerritar garrantzitsu etorri hemen dira Euskal Herrira bisita egitera. Zuek ikusi aldituzu, Ez. Nik egiten esaten dizuete, irrikitan nago persona ilustroiek ezagutzeko. Zualtzarrat! Txerri, bailazo, bailazo, moñoño, Bai, jauna, ni naiz txirri, bailazo, jakintsua eta prestua. Eta zuek nortu zarete? Mirrinov eta Txerribinoski gara Europako legebiltzarrak bihar dituen enbajadoreak Euskal Herrira bereziki etorreak. Hore bat da niretzat. Mil esker jaun agurgarria, enbajadorea agurgarria. Tira, istripu ergel bat besterik ez da izan. Bere ergal kategorikoa duke? Beraz, Europako legebiltzarreak bidalitako ordezkariak zaretezue? Bai, urte asko dala matzazue
Euskal Herriko horrak eta horrezterrenak alaitzen eta divertitzen. Bai, hori egia da, egia da. Eta zer jaso duzue horren truke? Zoragarria izan da. Leku guztietan onartu gaituzte, jende guztia beti gure alde egon da zintzo portatu dira, benetan, zoragarria. Gezurra, apenas, itzokerrak eta gauzokerrak, besterik ez, hori izan. Tira, ez da inbesterako izan, ez? Gu etorri garra, Europako Parlamentu horren izenean, injustizio horri konpontzera betirrako. Horre, akabo bide gabekerriak. Tira, zuek hain garbi badaukazue nien eiz burrustak hasiko. Tamalgarria da, zerre, hemen, zure lagun Mirri handia, eta supertxibiriton hemen ez izatrea. Bai, baina badakizu, bi hoiek sekula santan ez dira garaiz iristen. Ez dira puntxuan inoiz aliegatzen. Haiek ere nahiko meritu daukate, zua aguantatzen. Aizue, nik atzerritar honi norbaiten antza ematen diot, Txerre! Bai. Horretik, Europatar guztien izenean, Europako horrezko domina, Europatar seinalatuenari emango diot. Hau, hori izugarria da. Ez dakit nola eskertu, jauna? Eta Txerrebitonoski jaunak, horrezko lasoa jarriko dizu. Pasatu egin zarete. Personari zintzoenari ematen zaion. Pasatu egin zarete egitan. Hori asko da, hori guretzat gehiagie da. Makurtu. Bai, jaunak, bai. Barkatu jaunak, baina guzti honekin zorabia utautzen hau zue. Fastidiarse. Nahikoa da egon zaitezte geldik behingoz! Akabo! Saten nuen banik, embajadora hauek ezagunak egiten zitzaizkidala. Txerri, ez horrela jarri. Ela, zoni... Tontakeria hau txirbitoni otu zaiona eskeneko babukeria duk. Baina Mirri eta Txirbito nola arraio, baina Europako embajadoreak nola arraio bururatu zaizue honelako astakeri bat egitea, Ze arraio egia duk, onbelaz? Hain beste urte, Euskal Herrian batera eta bestera, mundu guztia divertitzen eta zer eman diute, esker miserable bat erez, Hori, otartekorik erez, Papelaz, zen nahi duk izatea, hola, sari monumental horietako bat, egunkarietan asaldu, Mirriren argazkialeko guztietan, neska guztiak Mirrirekin gustatuta, Papelaz. Mirri, Txirbiton, mesedez. Ara, esageratzen ari zarete. Gu jende askok estimatzen gaitu. Adibidez, Euskal Herrian zehar aur pilo eta piloa daude gure kantu guztiak ezagutu eta gure txorakeriekin barre egiten dutenak. Bueno, tira, batez ere zuen bion txorakeriekin barre egiten dutenak, hori da. Noski, edorraki kantatzen dugulako, eta gainera sobra zuzua gaituk, Txibiton? Eta hori ez alda ba nahikoa, Mirri, hori ez alda zoragarria. Adibidez, begira, pentsazazue. Gaur bertan, Mirri eta Txirbiton, zuetaz norbait oroitu da. Bai? Bai. Nor oroitu da gutaz? Ni neu. Kakasarra, Txirri, mesedez. Aizue. Baina opari bat ekarri dut zuentzat, opari bikain bat. Bai? Azken garai honetan, lan bikaina egiten ari zareten ez? Ekarri dizut. Oparia non dago? Oraintxe ekarriko dizut. Zabetela zen.
Bera, txiribiton, Ikusten, beti gaizke sakaritzen gara, txirriengatik, kanpo larroxa dela, memeloa dela, mutursuri badela, eta batzutan, gutxitan, baina batzutan, tira, ez da horren kalamidadea, hainbeste betxe, Da. Aha! Politia, Ai, barkatu baina gure izteak astu zizkidek. Zaudete. Tira, xabaldusakik, temoxo, jopeles. Nik, ez da pentsatu, ez da ni xabalduko, zebak bat ere interesik jakiteko zer dauen, xabaltzeko. Pik. Usai txarrik hartzen aldeok, ba? Egia, soinutxo badauka, Tik-tak, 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 tik-tak. Tik-tak egia! Bomba bat izango duk lehergailua! Birrinda gailua! Jopila... Iritsi da oparia zabaltzeko ordua, ez aldizu ilusiorik egiten, unkituta zaudetera bat, beraz, nik zabaldu beharko dut, ondo da. Eta orain, Mirri eta Txiribiton, zabaldu ondo begiak, eta ikusi ze opari ekarri dizuedan. Ze, atsegin altzaizue? Txirri, zenetik egin ditu babukeria, hau? Zuek goizero, behar den orduan esnatu jeiki, eta leku guztietera puntxuan iritsi zaitezten. Horretxegatik. Bai, Bai. Aderki, saiatu baixe, baina alperrik. Eta Txirri, iritsi duk gure eskerrona agertzeko momentua. Txiriton? Txirri, guk ere eskerronez gure opari egingo diego. Bai? Bai, benetan? Meixotorrek, Txiriton! Jose Mari Gorrotxategi gure lagunak prestatu daka tarta berexiak. Mirri, Txiribiton, Jontxo, zue baitzaretela lagunak, demonio! Ilusati ingo ditiagu, eta bakoitzak bana jango ditiagu, Zoragarri! Txiribiton! Lehendabizi usai egin nahi? Bai, begira, Amuña Martxelonek beti esan ohi du. Hau bezalako tarta zoragarri bat dastatu baino lehenago, bere usaina hartu behar zaiola. Tira ba, bide librea, Txirri. Tarta puntxuan iritsi zai, baina Mirri eta Txiribiton alprojalenak! Zuei bai jarriko dizuela aurpegia gorri-gorria, eta ipurdia morea garrapatzen bazaituzten!
berriak, bazter guztiak, ditu ederki lorez jazten. Egun argia, zoragarria, era honetan direla hasten. Zelai handiak, intza bustiak, ederrak zaizkigula agertzen. Horma urria, guri-guria, lurretik ari direla saltzen. Angereziak, gorri-gorriak, arbolako itizkigu ematen. Hemen txoriak, handi txikiak, zioka ari dira kantatzen. Nekazariak, guzti-guztiak, pozaren pozez oi dira aurkitzen. Gauza egokiak, uda berriak, dituelako mundura ekartzen. Eta horretxegatik, Burkina Zorongoko herritar guztiek atseginez gonbidatu nahi zaituztegu txirri-mirri eta txiribiton gure herria ezagutzera. Beraz, hemen esaten dugun bezala, bulungu mulungu, alegia, laster arte. Wow! Burkina Zorongotik idatzi digute, aizue! Afrikara joteko gonbitea luzatu digute, eta ni behintzat prestatu naiz. Kompleto nago. Ja. Zenolako argazkiak aterako ditugunan. Ikusiko ditugu elefanteak, krokodiloak, tximuak ere ikusiko ditugu. Txiri, non ikusi dituk tximuak, sentziatek? Landetako usuan edo ingururtan, bai, tximu gari da, hola, Ondo argizteko kemen aurrean, ara hor, tximu petrala, itxusi kompletoa. Ni tximua? Ulertuko niak txigiton gorila batekin hastea, Baina nik tximu itxural daukat, ba? Ja, eixan bezedek? Baitzen! Triste nago! Kopinak! Txirri! Zer? Txiriton ez du gorila, hori txantxetan ez azentzioak, eta nintximoa ere ez. Ni ederra nago eta txiriton maiztu duntea. Dagonio, izatekotan, izango ginateke ba, pinpilipausak tximeleta. Eta txiribiton jaso ezazue txapel hori eta jartzazue zegoen lekuan bere alaxe. Agintari jaun gorena, zuk agindu eta guk obeditu. Mirri eta txiribiton. Ez. Hau ez da txapel xelebre bat, Bidai berezi bat egin behar dugu. Burkina Zorongora. Bertako biztanleek gonbidatu egin gaituztean batzu pasatzera. Irakurri! Begira!
Txiribiton! Baina nora, oa motel, ezadik ezkantuago hemen. Txiribiton, atorona de repente. Ondo gogoan izan, gure lehenengo legea. Guk beldurra xarren esagutu ez diago egiten. Hau, Afrikara joan da, geuk isutuko ditiagu, hango leoizu, leopardo eta piztia guztiak. Argi dago, beldurra xarren ere ez dakigu. Oparme? Tira, nire eta Txiribiton. Burkina Zorongora joan behar dugu, kartak dioen eran. Eta horretarako nik nire prestakuntzak egin ditut. Nire traste guztiak jarri ditut, maletan txukun. Zuek gauza bera egin, beraz zoazte lehen bailen, sartu trasteak, eta irteteko zorian gaudeta. Bizkor! Konforme, pis-pos batean, hemen txaude, txorongo mondongora ibateko. Egi esan, harrituten hauka karta honek, aizue. Ze, gu ezagunak, gara, aspalditik ezagutzen gaituzte, Gabonen, Egipton, Tunisian, baina, egi esan, honelako gonbite honek, ze esango dizuet ba, unkitu egin hau, harritu egin hau. Ikusiko ditugun elefanteak eta hipopotamoak eta... Txirri, gu pres gaudek, mondongora ibateko. Horixe, ez zio beldurrik, ez leopardoei, ez tigrei, ez da hipopotamoi ere. Pelaz, ikusten alduzu Txirri nola pasatzen duen denbora? Alferrontzialakoa, pelaz, xarauzko turista ematen duk. Txirri! Estanda izugarria izan da, oi. Estanda, sekulako estanda ez aldala izan, aizue. Guko horra entzun dugu zerbait, eitxo txiki baten puskararen antzeko txeskaz bat. Histerik ez? Estanda izugarria izan da, Mirri eta Txiribiton. Izugarria. Txirri, Zer? guk hemen diagu, txorongo mondongora joateko, behar dugun, guztia! Sirbitzen, Baina zer da hau, Mirri eta Txiribiton? Zer dau. Hoxe, geure buruak babesteko, eta bide batez, janariak prestatzen. Mirri, Txiribiton. Ara, Burkina Zorongoko sukaldari honenek, finenek, eskeniko dizkiute beren janariak guri. Beraz ez du guri behar. Baina behar bada, delikatesen etxotekoak ez ditu gure gustokoak izango. Eta, baspare, geure gustoka prestatuko izkiegu. Txiribiton? Puntuan! Probatu nahi alduk gure oiasko errean? Mirri, Txiribiton, alde itzazu hemendik derrepente gainera. Burkina Zorongora joateko ez du honelakorik behar. Behar dugun gauza da, erropa pixka bat, harina eta hori bai. Harina zean nunbait bero handi egiten mendu. Beraz, zoazte biziztu bizian irteteko pres gaudeta. Tira, alde! Gaude konforme, baina bagoaz. Bedela gueltatuko gara! Txiribiton! Izugarriak dira Mirri eta Txiribiton, ezta? Ze bururatuko, eta Burkina Zorongora joateko ez didate bakarri kainoia, eta oinasko errezpetetako kainoia gainera. Kaiku alenak. Burkina Zorongon, Afrikan gauza ikusgarriagoak baitaude. Hango paisai bikainak, zabalak, koloretsuak. Hango herritarren harrera, hango laguntasuna eta anaitasuna, hango herritarren musika afrikar zoragarri eta sakon hori. Bertako dantzak, ze erritmo handiko dantzak dituzten. Eta hori bai, esan didaten nonbait,
egundoko beroa egiten duela Burkina Zorongon. Beraz, alperrik dela, ara berokiak eta nolakoak eramatea. Nahikoa dela, erropa harina eramatea, bertan ondo pasatzeko. Mirrita txiribiton, baina nola zoaztela uste duzu zuek? Afrikara goazta ez estimalen gana! Hain esaldakik Afrikako basamortuetan gauetan nolako zandia dagoen. Behar bada, 200 gradu zero espetik eta gehiagore. 201 batzuetan, Egi esan, arrazoi Eta batzutan, eurotan jartzen dute hotza. Arrazoi pixka bat duzuek, gabeetan akaso freskatu egin dezake eta berokia eramatea agian ez dago soberan. Baina eta egunez zer egingo duzu? Lasai, egunez ibiltzeko, bestelako arropa daukagu prest. Honekin, seguru, ez diagu bat ere berorik pasako, Ez da gutxiago ere. Baina, Burkina Zorongoko lagunak zuekin barrez lehertuko dira. La figura honekin. Txirri, Ze. barrerik ez, Zaltzan ere, horrela txilitzen duan, eta oianeko errege bihurtu zuen. Zaldegian, Mirri, txiribitzon. Dira, egintza zuen nahi duzuena eta zoazten nahi duzuenera. Baina, Afrikara espedizio egin behar dugu, ez? Espedizio guztietan izaten da buru bat. Aukeratu behar dugu, era demokratikoenean, hiruren artean, nori izango den hiruretatik burua. Buruzagia? Bai. Nagusia? Bai. Garrantzitsuena? Bai. Importantena? Bai? Ez zau dudari. Nik Mirrien aldeko botua. Noski. Zuek? Zuek. Lasai, hemen demokraziak funtzionatzen du eta. Txiribiton, ignoren aldeko botua? Txirri, bat eta bat, 2. Eta Bat. 0 patatero. Edas, Mirri nagusi! Hasiko naiz, aginduak ematen. Txirri? Zer? Txirri? Zer? Errespetuz mintzaile, mesedez. Mirri, ze arraio behar duk orain? Hasi mesedez, ariketa batzuk egiten, flexio batzuk. Baina- Hora eta bera, txorongo mondongora joateko, forma neu berra xauk. Tira, bizkor, taka, taka, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, aerobik, Eta ixe, Eta ixe, Men, janda izere egin gabe, argi iritzeko izi Afrikara, kokodrilo guztiakin esaion goituka argi jateko, mami goxoa xaukenen. Katza bokailori. Katza bokailori. Txibiton, aukerak eta demokratikoa indiagu, eta nira nagusia bokailo. Ogitartekoa. Argi. Itxugarri demokrazia sozialean auketa. Txiriton, ikere ariketa pixka bat. Putin pixka bat, korrika, horixe, tripazarro ina izteko, horixe. Bapi, edo. Gaizkari salte barrez, Hola egiten da. Nortu zarete zue, eta ze arraiotan xabiltzate hemen. Eta batez ere garrantzitsuena, nori arraio egiten diozu zuek barre? Txiribiri eta txiribiton gitzagoak, nola zoazte zuek, itxura horrek. Nola goezen? Jakin ezazue, oso famatuak eta oso
pertsona importante garen ez, Horixe. Sorongo mondongotik gonbidapen egin digutela eta safari egitera joango garen. Ni, Eta ni naizela nausia. ni Zorongo Borongoko enbaixadorea naiz hemen Euskal Herrian. Eta gaur gure jaioterian inuzenten eguna ospatzen da. Hemen berriz, abenduaren 28an. Eta aurten, eguna ospatzeko zuek aukeratu zaituztegu. Txiri, biri eta txiribiton, inuzentearago. Safariarena inusentekeria? Bai, jauna, horreitzen etorri dezatea, dena gezurra dela. Ez dagoela safarere? Baina zuek, dena ziziztu dezute. Nola, safariarena gezurra dela? Engainatu egin gaituzuela? Ez zietera zeretuko ez da? Aserretu inondik ere, oso txantxa polita iruditzen zaigu. Polita dela. Indeno barri. Pizka bat gehiago. Aizue, gauza bat pentsatu dugu. Bageuk ere Euskal Herrian gaur inozenten eguna ospatuko dugu. Txanta txiki bat egingo dugu, polita, txiriton eman eskerrak lagun haue. Ja? Baditairu! Antonio Seteguilla! Gorri, musu gorria, odol, oskorri edo ausardia gorriz, margotuko dut Erromako zubia. Laranjaren azala zuri, duta jantzazu bere ala laranjaz, margotuko dut Erromako zubia. Eguzki gori hori ezin, luzaz begira egon zuri goriz, martotuko dut Erromako zubia. Itxaropen berdea belar, diosto edo umorea berdez, margotuko dut Erromako zubia. Urdin argi ilunak zeruko odei guztien lagunak urdinez, margotuko dut Erromako zubia. More, ubel morea, ostatarraren azken kolorea, morez margotuko dut Erromako zubia. Irungo zapaburuak, ongi etorri Aristoteles filosofoari buruzko mai inguru aspergarrira. Itzali segapotoak eta ez hasi zurrungaka. Aldez aurretik, eskerranitz, nire jakituria konpartitzeko eman didazuen aukeragatik. Aristoteles jakintsuak esan zuen bezala, ez baduzu edaten ura, izango duzu
sekulako matxura. Stop! Zertan ari aizmirri? Izan gara ba, mai ingurua egitera etorri. Ba hori zer inauk egiten, mai ingurua. Eta ez alaiz konturatu hemen ez dagoela mairik, Hori zen mai inguru txapuzeroa. Seguro ikantolatu duala. Aizan mirri. Aristotelesi buruzko gogo eta sakonak egitera etorri gara ona, Ni Aristotelesen alde, noski, eta kontra. Hori miriskatuta xaok, Ona aurreneko lezioa. Aristoteles, presente, txotxolo eta inosente. 2 minutu debatea prestatzeko. Arratsaldeon gaiztoleron! Bizlarientzat amaiketakoa ekartzera etorri naiz. Graxi sopa freskoa, betakada hartzeko modukoa. Adi guztiok, sala hau txirrik bakarrik edan dezake. Aristotelesen laguna delako. Eta beste hau berriz, mirrik soilik edango du. Filosofo guztien etxaia morratua delako. Beraz, Platoni uzten badiogu hau, orduan beste Aristotelesek egingo du. Tira, 2 minutu pasa dira. Mirri, hemen moderadore bat behar diagu, tipo jakituna, Aristotelesen ikasgaietan gaitua, itxura honekoa, iztuna, noski. Egokiena, txiribiton. Haupa, txiribiton! Tira, nire ezterriak likido pixka bat beharko du, nire hitzaldi luze eta sakona egiteko. Tira, emaidak nire edalontzia. Neuk ere, bai. Si, ez dakit zein norentza den, ba, morio, ez du korren saia. Garbi xagok, hori, txirri pinpilin pausaren zat noski, eta beste hau, Mirrinardo DiCaprioren zat. Zer, amaitu ala konferentzia, hau da bauka. Zuk ere, amaiketakoa nahi duzula? Bani, nahituta nago beraz, zuk prestatu sala beroa. Aizu, sala beroa prestatzeko esan dizut, eta ez
marmitakoa. Ai, ai, ai. Ederki egin duzu txiribitan, txatx! Jaun Anderez, estimagarria! Agur eta ore zuei! Prest nago, nire neurri gabeko jakinduria aparta, zuei erakusteko Aristoteles jakintxuak zioen bezala. Nahi baduzu jakintxua izan, jendea aspertu eta oian etzan. Opera, zeina galdu hau diego hemen. Mekatxiz. Ale, ni nire itzaldi ematera noa, Nola san Aristotele? Bai, Aristoteles, fun, eta Merri txapeldun! Itzaldi askarra egin dute, eske badakizu ez zuen nolakoa nahi zen ni. Mirri, supermartxa! Ai. Baina ze egiten du nik hemen alproje itxura honekin, eta gileak azalore bat bezalakoak. Eta nik, ze arraio pintatzen dut, Kanpola rosa itxura honekin, eta txoriño hortero honekin. Hemen zerbait arraroa gertatzen ari da, Txiribitol! Barkatu, baina ni orain krasi
zalea naiz. Aldipeneko hau da txiribiton. Nazte borraztea, kalapita! Basakia zer den hau, 21 mendeko euskal akelarrea! Akelarrea garora zamaitzeko, zugarra mordiko erromeria egingo dugu! Beraz, txutxupe! Iruzurraren aurrean txutxupe, ez gara egongo isilik txutxupe, gezur guztien gaineki txutxupe, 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 txutxupe. Iruzurraren aurrean txutxupe, ez gara egongo isilik txutxupe, gezur guztien gaineki txutxupe, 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 txutxupe. Marro egin digutelako txutxupe, ez dugu berriro nahi txutxupe, behin eta berriz diogu txutxupe, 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 txutxupe. Iruzurraren aurrean txutxupe, ez gara egongo isilik txutxupe, gezur guztien gaineki txutxupe, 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 txutxupe. Okerreko bideari txutxupe, txarraposoka istoei txutxupe, txiskalari txoi xoxalein txutxupe, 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 txutxupe. Iruzurraren aurrean txutxupe, ez gara egongo isilik txutxupe, gezur guztien gaineki txutxupe, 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 txutxupe. Iruzurraren aurrean txutxupe, ez gara egongo isilik txutxupe, gezur guztien gaineki txutxupe, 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 txutxupe. Gezur guztien gaineki txutxupe, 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 txutxupe. Medikura joan eta ez dira oraindik etorri, gorputza zainduko balute sarri, gure txiribiton eta mirrik, bioien osasunak ezkatzen du txirri. Opela, txibiton, nolako hotza dagoen, Kaixo, mirrita txiribiton. Gaixo, txirrit. Zer esan dizuen medikuak? Burua, ondo. Ederki. Bihotza, oso ondo. Aupa! Y por día, primera. Orduan dena ondo daukazu, Zer ez daukazu eba ondo? Tripa. Tripa? Potolitis aguditis. Zer da hori? Ze izango da, ba? Oso potoloa gaudela, errekontxo. Egia esan, kupela ederra dauzkazu, Eta zer esan dizuen, egin behar duzula, hoiek entzeko? Bokadillo gutxiago eta pastel gutxiago jan behar dugu. Txiribiton, egia esan behar da beti. Beti esan behar da egia. Santziguk, egunero dozena bat pastel jan beharrean nahikoa dela 9 edo 10 jatea.
Eta egunero 10 bat bokadillo jan beharrean nahikoa dela 6 edo 8 batean. Ez dakit sinistuko ote dizuedan. Badakin nik zer egin behar dudan. Nik jetxiko dizkizue zuen kupeloiek, bai, segituen. Eseri zaitez eta jarri itzazue serbiletak. Aguro! Chiribiton! Ondo hasi gaitu kariketa gastronomikoa! Eskerrik asko, Txirri! Nire eta Txiribiton geldik. Plakatzeko lehenengo araua. Bi sagar eta pastela daudenean, zue biontzat sagarrak eta niretzat pastela. Ez duela sagarri nahi? Baina zergatik ez du sagarri nahi, Txiribiton? Txirri, ezin diagu bihotzarentzat oso kaltegarria delako. Nirri ez txotxolokarierik esan. Sagarrak bihotzarentzat oso onak dira, eta oso gozoa gainera. Baina pastela oraindik ere hobeagoa. Txirri, Zer? eta hik zergatik ezin du sagarri jan? Banatzeko, bi sagar eta pastela daudenean, zuentzat direlako beti sagarrak eta niretzat pastela. Bai, eh? Bai. Ba, Txirri, Zer? hori gure sagarrak. Mirri eta Txiribiton! Sagarri nahi ez badituzue, ekarriko dizue beste zerbait, bai. Txirita! Ja. Errekontxo, hau beste hoxe badu, Te, Txiribiton, ustak bokadilloa pakean, ik letxua jantzak. Tira. Bai, Txiribiton, ik lehetxuga jantzak, Bai, bokadillo janda edo zen egunetan, pustu ingoiz globo bezala, eta eskenean, pop, lertu. Txeko bine. Eta ik ere mirri jantzak letxua, bestela Txiribiton bezalako jarriko izta. Ni lehetxua, baina mesede Txirri, nina munduko bailatxori lirainena mesede ez, atxifatu. Bai, eta zer da hau? Hau? Muskuloa. Tira, mirri, jantzak letxua bestela zerri bat bestela jarriko aizeta. Ea nola jaten den letxu famoso hori? Nola jaten den? Normalean olio eta ospinarekin jaten da. Baina gaur olakorik ez daukadanez, urtsi jantzak, Txiribiton. Behiak ere belarra urtsi jaten ditek eta... Aixa, Txirri. Gu behiak baldin bagaituk, lorontzia. Aizue alprojak. Zue flakatu nahi alduzue, ala ez? Ix. Sagarrik eta letxurik nahi ezpaduzue, badauka zuentzat erremedioa. Hartu itzazue bi hauek. Txirri eta zerdi hauek, eskultura bat ala. Hauek dira zuen flakatzeko sistemarik onena. Eseri zaitezte eta hasi pedalak eragiten. Txiribito nolako traste diren hauek? 1, 2 eta 3. Zein ederki, zer modun bezle Txiribito! Pasian. Aiza, Txirri, eta honek flakatzeko balio aldu. Zein ederki, Hasi orain eragiten azkarrago. Tira! Nahikoa alda! Nahikoa, horrendik hasi besterik etzarete eginta. Aurrera, zabalik lagota. Kaixo, Txirri, zer modu? Kaixo, sendagile jauna, begira, zure aholkuei jarraituz, bira, lanean jarri ditut biak. Ondo. Pena da ordea beste bizikleta bat ez izatea, ezta? Beste bat, nahikoa dute honekin, ondo konpontzen dira. Bai, Mirri eta Txiribiten bai, baina zu ez zaude geldirik egoteko daukazun kupel horrekin. Kupela? Ni kupela? Bai, kupela eta paparra. Mirri, Txiribiton, utzi oso bizikleta Txirriri, zuek nahikoa indezuetan. Txirri, orain guri tokatzen zaiguk farre egitea! Aizu sendagile jauna, eta noiz arte bili beharko du nik hemen? Mirrik eta Txiribitonek esan arte.
Mirri, txiribitoa, baina hain gizenan nago bani. Ba, egitzake 40 kilometro edo, eta geroago esango diat. Txiribito! Begiztatua nuen aspaldi mendian, Mizpirondo xuxen bat sasien erdian, Handitzera tutzi dut eta arrekila, Aurten egin dut nere eskualdun makila. Tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la, Aurten egin dut nere eskualdun makila. Bi erronden gainean joaiten ez ikasi, Urdin bidetan aldiz sabelana hasi, baina nundut karroza, nundut beribila, oinez beti banoa eskuan makila. Tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la, oinez beti banoa eskuan makila. Askotan ikusitut ibilki herrian, aitzindari erneak ezpata gerrian, bekaiztian iganik urrun joan dadila, zeren eta baitundik eskualdun makila. Tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la, zeren eta baitundik eskualdun makila. Nere sakelak naiz onsaino miatu, Kintzait behin gizon bat bainan zer gertatu, Segurki ez du erran bat ere ez nakila, Ibiltzen eskuetan eskualdun makila. Tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la, Ibiltzen eskuetan eskualdun makila. Begiztatua nuen aspaldi mendian, Mizpirondo xuxen bat sasien erdian, Handitzera tutzi dut eta arrekila, Hemen egin dut nere zeruko makila. Tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la, Hemen egin dut nere zeruko makila. Kaixo, piluka naiz, baina lagunek pilukaka esaten didate. Denda berria erosi dut, bai, moñoñoa, ultrafashion, 21. mendeko negozioa, kutxa musikalak. Bai, baina lagunek pilukaka esaten didate. Bai, potolon denda berria erosi du. Denda moñoñoa? Bai, ultrafashion. 19. mendeko asmakizuna, dudari gabe. 21. mendean gaude kokolo. Eta seguru, litxarreria saltzen dituzula. Ba ez, kutxa musikala. Kutxa musikala! Niri izugarri gustatzen zaizki kutxa musikala! Bai, baina zu rapera miserablea zara eta bankarrotan zaude. Bai, baina opariak izugarri gustatzen zaizki. Eta norbaitek kutxa musikal bat oparitzen batit, nire bihotza konkistatuko dut. Eta musu emango diot. Musu, eta kurruskuskus ere bai? Ba, segun eta ze kutxa oparitzen didazun, kakanarru. Guazen!
Bla, bla, bla eta bla. Baina takata, nothing. Nastik de plastik, Kaixo, pilukaka. Kaixo. Aizu, oso dendan moñoñoa daukazu, Kutxa musikalak teknologia eta artearen punta gorenekoa dira. Emango aldidazu bat. Ez dakit dotoreena. Bai, zu oso klasikoa zara, ezta? Bai. Beraz, kutxa klasikoa, emango dizut, bida. Tchaikovsky. Wow, Tchaikovsky. La, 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 la. Oso ondo nahiko, Bi $2 dira. Bi $2. Bat eta bi. Matixa! Begira, Tchaikovsky kutxa musikala. Tchaikovsky! La, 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 la. La, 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 la. Begira, zabaldu eta txuntitu tautziko zaitu. Txirri! La, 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 la. Ara, pilupixa, oraindik hemen, Pilupixa ez pilukaka. Eixo, kutxa musikalak patata galanta dira, Baina nik Matixarekin kurruskuskus egin nahiko nuke. Baloria beharko duzu bezalako atorrante batekin kurruskuskus egiteko. Baina tira, tori zure kutxa musikala, Danubio urdina. Estupendamente, Danubio urdina. Ream pam pam pam. Ream pam pam pam. Ram pam pam pam. Ram pam pam pam. Oso ondo nahikoa da barkatu, $4 dira, $4. Bai. Eirikia otxori. Barra. Zagin ederki. Kukurrukuku, Matixa! Matixa! Txan-txan-txan! Txan-txan-txan! Bidasoa gorria. Ai, bidasoa gorria ez, Kokolo. Danubio urdina izango da. Horixe. Pram, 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 pram. Pram, pam, pam, pam. Pram, pam, pam, pam. Pram, pam, pam, pam. Ja. Ireki, ikusiko duzu. Flipatu egingo duzu. Mirri!
Ara, txiribiton, sagardoa eta txuletoia eskatzera segi Hernanira, Hau, nahi duzu? Ez, hau ez, hau. Zu oso modernoa zara, ez da? Ba, Beatles. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine. Nahikoa da, Tontola pikoei ez diet kobratzen, hartu de balde, potolon. The Beatles! Oi, niri izugarri gustatzen zaizkit. Batez ere, beraien kantu ezagunena. Porom pom pom! We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. And our friend. Bai, txiribiton, kutsa irekiko dut. Eta musika hain polita bada. Oso zoriontsuak izango gara elkarrekin. ¿Por qué no te callas? ¿Por qué no te callas? ¿Por qué no te callas? Txiribiton! Bai, hoxe. ¿Por qué no te callas? ¿Por qué no te callas? Eskua gora! Eskua gora! Pepito txotxolo! Nagusia atzeko tipa hori duk. Zatxoa! Eskua gora! Eskua gora! Eta ez baditut eskuak gora igotzen zer egingo didazu ipurdian tastaiz? Iso! Aserretu egin nauzu eta aserretzen ezerean oso arriskutsua naiz! Ez! Ulitzez! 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 Pepito! Kriminal peto aiz, Bai. Kriminala eta gainera ligoia. Oso ligoia. Matixa! Ara? Ze, txorompio? Gorroska da kutxo oparituko didazu? Ez. Kutxa hau, jatorra da. Bai. Autoktonoa. Dantza egingo dugu, gero musu emango didazu, ondoren kurrus egingo dugu. Eta azkenik, alai eta pozik biziko gara, nire baserrian. Zer? Baserrian? Baserrian biziko gara? Animalien erdian? Baina, iopi! Matixa! Hain urrun jartzen bazara,
ezin izango didazu musurik eman, pitxurri. Beno bat, txiribitoni emango diot eta kitxo pepitxo. Eta orduan, nik norekin egingo dut kurrus-kus-kus txirri horteroarekin? Ez da pentsatu ere. Gainera, gaurkoz bukatu dira lizunkeriak eta panparroikeriak. Makinari alalapur, Pepitxo beti soltero. Agur. Agur. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Eta giro, sopas en caldero, crían hijos gordos como mocordos. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Asa olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Asa olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Asa olio, gozo-gozoa harto beroagaz jateko. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai.